From the heart of Bed-Stuy, WELOVE. Eta azken berrietan nola ez berriz ere kolpez kolperen YouTubeko kanala dago. Zer dago bertan YouTubeko kanal horretan? Bonanzaren bideoa noski. 20.000 ikustaldi baino gehiago ditu oraingo honetan eta goraka eta goraka doa. Sartu gure YouTubeko kanalera, kolpez kolperen YouTubeko kanalera eta bertan diren bideoak ikusi merezi dute eta. $10, $12, $15. Oops, stepping on a. It's black. Anyway. Zunere jaun, ni berri zure txalan, olerka